Venga, venga, ¿dónde? Mucho, para venga, a ver, tío. De nada. ¡A mire! Que llegan los manzanos del alcohol. Manzana, pues al que le tenéis que entrenar. La de un satélite de Ubar, aquí me entrenamiento bañado. Vamos a gaizki, vamos a gaizki. Esta gallera. ¡Venga, Ande! ¡Venga! Venga, tío, venga. Terrible, Oscar, terrible. Terrible, Oscar. Lasa, Yori, contrólate. Venga, Oscar. Abuela. Oiga. Aguanta, chaval. Primera. Venga, esa va ahí. Ya, va. Venga, eso no. ¿Qué me cuadra? Venga. No. Venga, Lasa. Ahí van. Lasa, Ahí, quítate la espinita ya. Me estaba engañando. Sí o sí está fuera. Ahí va. Venga, ahora Ibai. Ya está nervioso, el de al lado no tiene nervioso ya. Está nervioso. ¡Flecha! Iván, pide el teléfono. Ahí va. Iván, Ahí van, Se hori ez da ona, la? Ez. Venga, último ensayo. ¡Ensayo! Bai. Tranquila, tienes margen. Vamos, va. Etorri bateko aldea besterik ez. Baja bien. Almo. Baja bien. Animo dena. Ondoren korrek aterako bat dena eta zingaren garaia zen. Almudenak emango dio momentu honetan. Karpini. Hasi da Karpin. Aztetik pasabako duko garatu.
Kinga bakoitza, bide bakoitzeko 25 kilo pisatzen duela, Osta, ontzaren gogorrik ez. Malu berri ez joan delo minuto, delo quiere, Guztira, gogorrik dira. Eta sekasatu eraziko de momentu zen, minuto entzuna zartu honesidan. Iban, eta joan ere korrika, Jander! Azkareko buelta gorretu, buelta hau irebazten nuen irebaziko du Goiburu eta Denontzat erradinar arteko desafio mundiala! Eta hasi da Anderrere hartu aletzen, hasi dira biak hartu aletzen, ondoren solak sartu beharko dituzte. Hace palomitak! Ondo zaildutako eskubitu bide. Denak bukatzen nahi dira. Ez ahi asko faltan biri, Oso berduta doaz, bakoitzak 3 aletu ditu. Eta bukatu du Denotzatek laugarrena egoitzen txalda izango da orain esolak sartzeko baita Anderrek ere. Hortxe da animoak! Publiko aztertarako etorri da animatzeko espaldi da. Ea marka horiek, egoitzegia ian. Ikerri beste pizkazo da zaio, baina hortxe izango dira, Ondoren, lokotxak bildu beharko dituzte. Eta bukatu da biek oso parekata. Leia, zer esan izuen nik hemen segunduak aixe joaten direla. Hasi da Iker, hasi da Goi, ondoren Arri etorriko da. Goi Muritarrak, erreneko gimnasioa denontzak norrizan gana gailera garailea. Eta hasi da Jon Arriarekin, hasi da Javi Arriarekin. Guztira zeia altxaldi eman beharko dituzte banderen sokasako hasiko dira. Malu eta Ekain. Animo Javi, eta bukatu du Jonek, arrelego eman da. Malu sokasako. Mira, abiadura hoi. Javirik este txela, errelego eman goru, momentoetan Javi. Hasi da, eta bukatu du Malu berea, hori arrantzan egin beharko du. Ea, bukatu du era berean, Ekainek, bat Goiburuk. Venga, Malu, lasai! Bat Denotzatek. Bi Maluk. Venga, Malu, lasai! Lasai, Malu, lasai! Guantza atzate tiro peitxo notuen, koko helburu lotu zago. Tranquilo. Bi eta bi. Eta horren Lastofardoa pasa beharko dituzte, baina lehenago sokasatuan egin beharko dute. Manu. Ez da ikusi. Eta hasi da sokasatuan. Eta horren Lastofardoa jarri beharko dute Lastofardoa. Hernanitarrak eta orduan. Este